Guaz ekintza bezala, indegu bat manifestazioentan blokeant espezista bat iteko ideiarekin, ze ikusten dugu animaliak hiltzea ez dela eskubide bat, animaliak interesak duten momentutik eta bizitzeko interesa duten momentutik, ba, interesa hau onartu behar zaiela eta errespetatu ez. Eta horregatik, ehiza bezalako praktikak, diela animalien interesan aurka juten dien praktika espezistak, eta horregatik, ba, inizan nahi indegu blokeant espezista bat, ba, izan atzen dagoen arrazoi espezista salatzeko helburuarekin, ez?